Eta, bueno, oindala, Ermutiko oindala 15-16 urte etorri nintzen Donostira eskolan jolastera, eta pixkate zarrea moduan kontauko notzuen, zelan izan da eskubaloia eta euskerak izan daben, erlazioa ezberdinan ere kirol bizitzen. Ermuan adibidez, ikastolan bai euskera eskolasten genuen eskubaloian, baina ia bai kadete eta juvenietan entrenatzaileek ez egitelako eta jokalari batzuk ez egitelako, kadete eta juvenietan erderaz egiten genuen eskubaloian jokatzen genuen bitartean. Alde horretatik badakit oraingo Ermuko eskubaloi taldean entrenatzaileak asko euskera dakitela eta jokalariek ere, eta euskaraz aritzen dira euren artean, orduan alde horretatik ezberdintasuna edo hobekuntza adibidez ikusten da. Donostira etorri ginenean mila errendimenduko talde baten sartu nintzen, eta bertan jokalari gutxik zekiten euskeraz, gehienak sartu ginen gazteak, izan ginela 6-7. Garai hartan euskaldunak zianak, bertakoak zianak, batek eroitzen zeban euskeraz, eta gero kanpotar asko zuatzen bai Espainiakoak, bai Espainiatik kanpokoak, ez orduan, eukigendun bai entrenatzaia momentuaren izan Reyes eta Ane Carrere, euskaldunak ziala, eta lortu zen pixkat eurekiko tratuan euskera sartzea, baina talde osoak hitz egiten zebanean ez, eta jendeak ez eban iratzen ez, baina beti izan da, kanpoko jendeak beti izan da konstiente hemen euskeraz hitz egiten zela gu entzuten dituztelako euskeraz berbetan, eta gehienak, onak torri dianak gehienak hitz batzuk baino gehiago, ze batzuk benetan gauza asko ikasi dituzte eta gai dira euskeraz gauza asko esateko, eta konturatu dira euskeraz hitz egiten dela, eta ohitu dira ere gure artean euskeraz hitz egiten dugunean ez sentitzen txarto, ez? Egia da, ziren kanpotik datorren jendia, depende zein da, igual fastidiatzen dotzala bi pertsonan artean euskeraz hitz egitea eta berak ez ulertzea, ez orduan, ulertarazi diegu hori ere ez dela errespetu falta bat, eta horren izan zen, adibidez, Reyesekin askotan berak euskera zekien ez, depende zein eri zuzentzen zen, euskera zuzentzen zen, eta momentu honetan adibidez entrenatzaileak ez daki euskeraz eta hori pixka galdu da, baina taldean gazte gehiago dago euskera dakitenak eta hemengoak garenak gehienak euskeraz badakigu eta erabiltzen dugu, eta pixka mila esker, eta pixka bat datuak eta aurkezpenak eginda, eta bakoitzaren errealidade desberdinak ezagututa, maien buruari hasiera emango diogu, eta hasteko galderatxo bat dutan nahi dizuet. Uste dezue gaur egun kirolaren fase edo maila desberdinetan, lehen aipatu dituguna, heziketa fisikoan, eskola kirolean, elitean edo maila profesionalean, euskeraren erabilera bermatzen dela. Nola uste duzue gaur egun euskeraren erabilera hori? Guretzat, desde luego gure realitatean alde handia dago arrobiko taldetan eta mundu profesionalean. Lehen esan beten bezala, gure eguneroko lanean arrobiko jokalariekin eta guraso gehienekin ere esango nuke euskera da nagusi. Eta euskera da nagusi esango nuke ia modu naturalean guk daukagun erabaki oso garbia eta ondiena da entrenatzaile berri bat kontratatu behar dugunean, ari naiz arrobian, ez da? Behar ditula 3 ezaugarri. Alde batetik eta ordena berdin da, garrantzia, berdinetan esate. Alde batetik futbolea zerbait baldin badaki ondo, izan behar du hezitzailea, izan behar du formazio hezitzaile bat. Guk oso garbi daukagu Zubieta ezin daitekeela frustrazio fabrika bat izan. Jokalari gehienak ez dira inoiz zuren taldera iritsiko. Eta beraz, edo sartzen dugu ikuspegi hezitzaile bat gure formazioan edo bestela gaizki gabiltza, eta horregatik gure entrenatzaile guztik
edo magisteritzan, edo mundu horretatik formazio bat badaukate, eta euskaraz jakin badute. Euskaldunak izan behar dira. Hori egiten dugu, eta hori eginda, eta gure realitatea ezagututa, gure jokalari gehienak Gipuzkoatik datoz, gehienak euskaldunak dira. Lehen guk daukagun talde txikiena infantil txikia da, 17 jokalari ditugu, ez dago euskaraz ez dakien bakar bat ere. Gure urrengo talde infantilean, bigarren talde infantilean, daukagu jokalari bat iparraldekoa, Julen, eta horrek frantsesez eta euskaraz daki. Eta egia da, hor badaukagula jokalari bat Mirondakoa eta horrek ez daki euskaraz. Oso kuriosoa, gero iparraldetik ditugun beste jokalariak, guztira izango dira 5 edo 6, beste inork ez daki euskaraz. Bakarrik frantsesez. Iparraldean, hor euskara gintzat somatzen duguna, futbolean eta hor bai arazoa dago, ezta. Eta beste taldetan ere, jokalari gehienak euskaraz egite. Lehen taldean, Aritze Lustondo eta Mikel Oyarzabal sartzen baldin baditugu lehen taldekoak bezala, ez dakit gaur badiran edo ez, izango direla badirudi, 10 ditugu euskaldunak. Eta Juri, hor, pixkat animatzen baldin badeo bere izan ditek, ez da. Claro, eliteko munduan hor bisibilidadea erdalduna da, asko zera handiagoa. Zergatik, azken finean, futbolean behintzat, erreferentziak direlako, entrenatzailea euskalduna izatea ez da erresa. Ez da erresa futbolean, goian behintzat. Izaten da jokalari figura bat beti, hau da, Messi eta Cristiano egoteak dena kontaminatzen du. Hau da, leku guztitan dinamika berdina bilatzen dute. Hau da, eta hori guretzat problema bat da. Zergatik, gure izaera beti izan delako taldea jokalariaren gainetik, ezta? Eta hori gaur futbolean ez da saltzen, orduan behar doaz figura horren bila, ezta? Carlos Vela horren bila, edo... Eta, momentu batean izan ziteken erreferentzia Mikel Aramburu, Mikel Aramburu erreferentzia euskaldun bat, baina gehienetan beti doa, eta orduan ez dugu beti jokalari erreferente hori euskalduna izaten. Orduan, entrenatzailea erdalduna, jokalari euskalduna, edo jokalari erreferentea, gero, batzutan ere, kirol batzutan eta futbolean kirol zuzendariak ere izaten du bere pisua, gure kasuan ere, Loren, era Burgosekoa da, eta gero presidentea. Presidenteak ez daki euskaraz. Orduan, klaro, hori kanporatzen denean, real erdaldun bat kanporatzen da. Egia da. Horri nola buelta eman? Zalea. Presidentea ari da euskerako klasea jasotzen, baina hortik aurrera noiz jarriko ote dan kamara baten aurrean. Hori errealitate horrekin gu bizi gara, ez dakit kontraesan errealitate bat dan, ez dakit, baina hori da. Guk egin behar dugun lana betikan behintzat, euskera bermatzea, euskaldunen eskubideak bermatzea, eta gure eguneroko lanean gaztetxoekin euskera presente egotea eta euskera izatea hizkuntza nagusia. Eta hori nik uste zurietan egiten da. Eta nik uste baten batek realeko gazteen partidoren bat ikusita hori somatzen dela. Beste gauza batzuren artean, euskararen presentzia uste dut somatzen da. Eta zuek Matxalen nola ikusten da gaur egungo errealitatea fase desberdinetan? Zuek azkenen fase desberdinetatik ere pasatzerate, kirolaria izatetik, entrenatzaile izatera adibidez, edo eskolan hasi jolasten klub batera pasa eta gero elitera pasa. Nola ikusten da zuek gaur egun erabilera hori fase desberdinetan bermatzen da, edo ez? Nik esan behar dut, dakizu moduen Gipuzkoa eta Bizkaia oso diferentiek diezen, ezta? Nik uste dut azkenean gu gehiago
Bizkaian euskaraz egiten dela, baina nire ustez erdera gehiago dekugu, zedekugu, azkenean, frontera gehiago dekugu erderagaz, ezta. Baina beste ikuspuntu bat bai, Andonin adibidez oso diferentea, txirrindularitzan gauzen entrenatzaile guztio, ez dugu ez ez kobratzen, lehenengo kobratzen, orduan. Nik egiten dut, gure hotelako eta nik bizi izan dut hori, eta da, azkenean nik nahi dutelako neskak jarraitzea, nik ez dutena pasau, hori laguntzeko, ez da, orduan. Nik euskeraz dakit, hori esan duten moduan, baina entrenatzaile, buran gezado guztien pilo bat entrenatzaile ezatzen duaz, eta hori neska munduan nik basearekin kada zinakoran egiten, eta nik ikusi hotena entrenatzaile guztizek euskeraz dakizi, baina danak erderaz egiten dabe. Zergaitik?